Bueno, hementxe dakau gauaz bitxorlekun berri, aurrera kontrenadori, gaur aurrera bat eta utze irabazitza Trintxerpei, ja lehenengoko garaipena etxin 2009 garren urtia dagokizionez, partido zena oso erraza izan, da, bueno, hementxe dakau, bitxorlekun berri, aurrera kontrenadori, derazpen batzuk etxeko, bueno, bitxor, zoizona lehen da bizik. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehenengoko garaipena ongo urteku, hemen saldupen, ja, izan da rival gogor baten kontra, aunque gaur ez da beran etai demostra, apenas inkieta itzue, eta zuek eruzu ez galoik, eta bat eta utzekuaz refrendazue gaurko partidu. Bai, bueno, gu gaur gogo asko azurten dugu, lehenengotik, más que nada, bueno, en referentzia pasan azteko zeite utz, erakusteko gu gizia inanela, eta, bueno, de hecho, demostrau, lehenengo zatizin fuerte urten dugu, eta, bueno, oso posik amatxu dugu, eta utz sartu dugu, pentsaten dut dominain jauzela argite garbi partidu, ez totzaula eudan joku etxin, eta gu lehenengo zatizin oso ondo amatxu dugu, eta ikusira, ekipu arpezi monda bela, eta hausira la benetako aurrera dondarroa. Lehenengo zatizin zumorun eurek Trintxerpekuk abizan jabe harako jugada desproporcional baten, baina gitzenez Javi Zagirrek apartako gero kornerretan zego kreazue peligru, pizkat gero juizase zego bisok adari toma edaka baten, eta gero partidure beharrure junala partidaten zain je Trintxerpek kontrola eta eukizue beti, da otamazei garren minutun sartzezu una urkiri sartzen dago garaipenan gola, bat eta utzekul, gol bakarra aposteriori izango zena, retxase bat aprobetxata ero, eta horrek beukira oportunidade bat empati sartzeko lehenengoko zatizia matxu baino horina. Bai, bueno, nik komentatzu demorron, lehenengo zatizin, ni pentsat oso ondo plantata honga zela, eta, kaida bustik eta joko bustik garbitze gendun, eta aukera onenak eukiroz, aparte gola beste bi eroiru, eudape, lehenengo zatizia amaitzen eguala, bat eukirabe, baina ni pentsat oso ondo honga zela, eta partidu claramente geuri zen dela. Beharren partida gizionez zeurok hartu zue galoik hartute, aunque Trintxerpek ez dut zue gauzak oso errezipini. Natxe gero oso espeso ibili, ez dut zue okazio hori genera, gero partidu barrura junala, arreitu geukira oportunidadi, baina boka ego fallerau, zentro bat rematata ero, gero iondiz baita beste okazio batzuk, da zoek rendian blixateko, eta Trintxerpek apenas ez otzue okazio horik eta Izagirren portei zinkieta, da, bueno, zoek amatxu zue atzanin bat eta utzeko garaipenaz, eta bizkate pasan azteko zei eta utzeko porrota, bizkate aztutea, eta Hernanin ez dugu ezin izazuen alortu, espini atatea. Biharrengo zatizin ni pentsat ondo plantata urten dauzela, eta oportunia ergizinak eukik giroz, eudan defentzi rasiatik atarau, eta, Enriken remate bateaz, eta gero, arreitu eukirau, eta Maikele beste bat eukirau, eta euda, momentu baten bolka engiz, mazke jokuaz, jente asko gora bizaldura be, eta, bazke gu arrizgaten arrizgan jo, mantenuteko gero sistemi, porque kontra bako txin, peligro espazan, hortxe mantenite gendun. Ni pentsat ondo plantearu zela, eta ekipo oso ondo ondala. Kanpo fuela, igual geure aldeen jauela bizkat, porque, bizkat altzain de, eta bizkat, baina ni pentsat ez dala izelako keskaik esateko, aurrea ondarroan merezi banela, eta merezi irabela irabaztia partidu hau. Urrengo partidu daukizionez, dakazue, esaten zagun bestia negra baten kontra, Euskal Lunan kontra izu zen be, ongoz bi temporadetan eso zue jan ni un rosco, no sabes comer un rosco, beti galdu izan zuen, baina bueno, nunca es tarde para darle la vuelta a la situación si la dicha es buena, o se esaten dabe los del argot. Horra ja
ja junberde ba a intentar seguir la racha da 3 puntu lortzea, ze bizu ez, da gaina atxetik kanpo. Bai, bueno, biharrengo bueltako 3 partidu daro hau, eta 2 irabazireuz eta galduro, con lo cual, bueno, Hernaningo partidu eso ha sido otra historia, eta pasado. Euskalduna jumigaz berriro, aurrea ondarro izatea, porque ni pentsatu eta hau ekipu hau merezira bela, merezira gauza gexea, eta de hecho, ondo gaz biharra etzen, eta, bueno, dano gaz pozik, eta, bueno, ontxe celebrango gauzie, eta torneo estin, duda baik, 3 puntu mila jungo gaz. Bueno, bitxarlekun berri, eskerrik asko eta sortean. Vale, eskerrik asko zegoen.